Elkarretaratzea egin dute gaur eguerdian Guardianen, bi langileren kaleratzea dela eta. Azpikontratatutako Castro enpresan egiten zuten lan bi beharginek. Enpresa batzordeak salatu du kaleratzeak ez direla arrazoizkoak, Castroko beste bi langile aurki jubilatuko direlako. Guardianen zuzendaritza kontratatzeko duen politika salatu dute. Azpikontratetan lan egiten duten langileen eskubideak aldarrikatzearekin batera. Guardian, ya hace tiempo que trabaja de esta forma, hace tiempo que no escucha al comité que le pedimos que se contrate personal, que las contratas tengan las mismas condiciones de trabajo y de seguridad que las nuestras, y nos está haciendo caso omiso. Esto es un otro toque de atención a la dirección de Guardian Llodio. Langileek jakinarazi dute ekimen gehiago egingo dituztela zuzendaritzak orain arteko jarrerarekin jarraitzen badu.